Kaixo, hemen irakasgai bakoitzeko aurkituko duzue irakasgai horri dagokion konpetentzi espezifiko bakoitza. Kasu honetan daukagu matematikako 10 konpetentzi espezifikoak. Ikusten dezutenez ditugu 10 eta guk daukagun arazo egoeraren arabera, aukeratuko ditugu 10 konpetentzi espezifiko hauetatik batzuk. Guk pentsatzen ditugunak betetzen direla gure arazo egoerarako. Eta idatziko ditugu argudiaketa kurrikularra taulan. Konpetentzi espezifiko bakoitza idazten dugunean, adibidez, imaginatu kopiatzen dugula 2. hau, esaten dugu gure arazo egoerak betetzen duela 2. konpetentzi espezifiko hau, orduan, zuzenean egin behar duguna da, alboan dagoen deskriptoreak kopiatzea ere taula horretan deskriptoreak jartzen duen zutabean. Horrez gainera, guk analizatzen badugu 2. mailako arazo egoera bat, orduan 2. konpetentzi espezifiko horri dagokion ebaluazio irizpideak ere kopiatuko ditugu argudiaketa kurrikularra taula horretan. Kasu honetan lehenengoa 2.1 eta 2.2. Eta horrela osatuko dugu argudiaketa kurrikularraren taulako lerro bakoitza. Horrez gainera, jarri baditugu 2. konpetentzi espezifikoari dagozkion deskriptoreak, orduan, funtsezko konpetentziak izeneko zutabean kopiatuko ditugu, idatziko ditugu, deskriptore horiei dagozkien funtsezko konpetentziak. Hemen ikusten duzute, STEM 1, STEM 2, KD2, KPSI4, EK1 eta EK3 deskriptoreak. Beraz, guk egin behar duguna da azkeneko zenbaki hori kendu eta kopiatzea edo idaztea funtsezko konpetentziak izeneko zutabean. Hori bai, guk aukeratutako konpetentzi espezifikoari dagokion lerroan. Kasu horretan, idatziko genuke STEM, KD, KPSI eta EK. Azkenik, egin behar duguna da, oinarrizko jakintzak idaztea konpetentzi espezifiko horri dagozkionak. Kasu honetan, erabili badugu 2. konpetentzi espezifikoa, da problema baten soluzioak analizatzea teknika eta tresna ezberdinak erabiliz eta lortutako erantzunak ebaluatuz, ikuspuntu logikotik haien baliozkotasun, egokitasun eta ondorio globala egiaztatzeko, orduan, guk egin badugu adibidez, estadistikari buruzko arazo egoera bat, guk begiratu behar dugu oinarrizko jakintzak izeneko taulan, bai, arazo egoera baldin bada 2. mailarako, orduan, egin duguna da, 2. mailako zutabean agertzen diren oinarrizko
jakintza batzuk idaztea konpetentzi espezifiko horri dagozkionak. Kasu horretan estadistikako gauzak direnez, joango gara, beraka, ikuste zuten hemen daudela, bloke desberdinak. Aritmetika, ikusten dezute, neurria, geometria, algebra, beraz, joango gara zentzu estokaskikora, eta nola konpetentzi espezifiko horrek esaten digu ondorio batzuk atera behar ditugula, ateratzea, orduan ikusiko dugu zein oinarrizko jakintza edo eduki idatzi behar dugu konpetentzi espezifiko horri dagokiona. Adibidez, kasu horretan, egingo duguna da, adibidez hemen, ikusten dezute, zentralizazio eta sakabanetze neurrien interpretazioa eta kalkula, hori da ondorio bat ateratzea, orduan, hori idatziko genuke, bai? Beste bat izango litzateke ere bai, adibidez, aldagai kualitatibo eta kuantitatiboen maiztasun tableta grafiko estatistikoen analisia eta interpretazioa, adibidez, hori ere idatziko genuke. Bai? Eta horrela, egingo dugu argudiak eta kurrikularra taulako lerro bakoitzarekin. Bai? Eta lerro bakoitza izango da konpetentzi espezifiko bakoitzari dagokiona.